Bihar hasita eta ekainaren 20 arte Alejandro González Iñarritu zinegilearen errealitate virtualeko instalazioa EITB-ren Bilboko egoitzan egongo da ikusgai. Erakusketak esperientzia murgiltzaile eskaintzen du. Bisitariak Erdialdeko Amerikako milaka migratzaile eta errefuxiatuk egindako bidaietako baten erdian kokatuz. Proiektuak zuzendari mexikarraren parte hartze aktiboa izango du hitzaldi. Elkarrizketa publiko eta topaketetan migrazioari, arteari eta teknologiari buruz aritzeko. Pop alternatiboaren bi izen bilduko dira biharrizko atabalen ostiral honetan. Alde batetik Lili Butan de Prik bikotea. 2006an hasi zenetik Frantziako pop estenako erreferente izan den talde honek, pop, folk eta rock alternatiboan hasten ditu. Eta bestaldetik Sangral kantautorea izango da, skate popa, gitarra zorrotzak eta autotunea uztartzen dituen artista. Krea Biba lana, 9 pieza independientek osatutako suite bata. Ikuskizun honek, flamenkoa eta estatuko folklorearen erritmoak uztartzen ditu, soinu paisaia sortzeko. Rafaela Carrasco eta Álvaro Otatoren lan hau, kultura greko-latinoko musetan inspiratu da, eta zuzeneko musika izango du. Euskal Herriko sorginen mitoaren eta egitatearen arteko bereizketa argitzeko, irudiak, marrazkiak eta adituen azalpenak uztartu ditu Asisko Urmenetak Sorgina banaiz dokumentalean. Beldurraren, ikararen sinonimo bat zen. Duela 500 urte hasi ziren sorgineizak ulertzeko, ikuspegi kritiko eta historikoa eskaintzen du autoreak. Kontrol sozialaren mekanismoak gaur egungo errealitatearekin lotuz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.